absolutua da, elkarlan barik ez dago ezer, elkarlanien gatoz, Antxon Telleri, ez? Dena elkarlanean osatzen delako saio hau. Eta elkarlanien datoz, bestak beste oso ondo elkar hartuta, eneko eta initza esan moduz? Ondo, gaurren mingareta. Bosgarren saioa dagoeneko, harin esaten da, baina ja veteranoen leku hartuta gure amezketarrek. Sartzen. Hori da, 378 euro, eneko. Bai. Eta zakutik gero eta gertuago, hainitze. Baitare. Bueno, Bai, ibiltzen zarete, azken finala PSV kaz, ia sortea dagoen gaur bai, ongetorri. Eskerrik asko. Bestalde, eta bigarrenez gure saioan, Ismen eta Irantzu, eta zurekin ari naiz Irantzu, ze ezakit ondo oskatzen ari naizen, Irantzu. Te barik izango da. Horain ondo esan zu. Bai, ez da, Ismen eta Irantzu orduan, ondo oskatuta, eta zuek ere, animoz, ondo? Bai, ja bigarrena da, ia. Bigarrena da, egonkortu zareten olabait saioan. Bai. Falta zaiguna da, sokatirara iritsi bai, baina pauso bat aurrera eginda, gainditzea eta finalera iristea. Bai. Ondo legoke, ez da? Bakita, hasi zareten, diru pixka bat irabazte aldera iaz proiektu izango tezen uketen, zertan gastatu eta bar? Bai, geure, bueno, masterrien. Segura. Ikasketak, bai. Begira, amets Bueno, ondo. oso pragmatikoak oinak lurrean. Bai. Ea, ba, zakua ere eramateko moduan zareten. Ados? Animo bikote! Segura Gabiria Konexion, eneko taratzazen moduz? Ondo. Bueno, eneko lagunek? Bai, Faldiko lagunek? Bai, ja ezagutu ginela urte asko ez dauzkegu, baina, bueno, asko esango dugu. Eta bai, beti da nik oso ondo arreglau izan geha, eta ea ba, hemene ondo konpontzen. Ze ondo, aratz, zeinen idea izan da? Biluzera etortzi biototik, edo biona, edo... Biona. Nik behotuko nuen pixka baina. Pena lizateke, hainbeste urtetako harreman polita eta gero, hemen milu zen hau amaitzea. Ez du alakorik nahi, Ez da gertatuko. Lore zaintzik ezketak, aratz, zuk? Ze derra hori? Bai, bueno. Ze derra, edertasunez inguratuta? Baserritarra, eneko? Bueno, baserritarra ez, baina, bueno. Baserrian bizi. Baserrian bizi da nabintzat. Lan asko ez du nahi baino. Begintu zue bidaia, miluzerat eskertzen asko, ongietorri? Fenomeno, eta denok prest gaudela ikusita. Besterik ez zaigu falta. Aztera goaz! Aupa! Entzuten dien honek txalo honak nondik datoz? Nondik etorriko dira, Gasteizko Olabide ikastolatik! Bai, horixe! Unkigarria benetan gainera jazki, lehen eurekin izketan jardun naizelako eta zer moduz eta ondo, eta batek esan du, eta zu? Ja. Ze normalean, adin honetako ikasle askok eta izaten duen ni, eta gainontzekoak bosta jola, ez da? Oso gatorrak hauek. Erto, ongietorri, eskerrik asko horregatik erran esan dugu, elkarlana danak eginda, neko hainitze, azteparea. Azteparea zeuek, azteparea gure probaren izena, hainitze badu maira. Probak osatu behar ditugulako, pareak osatu behar ditugulako proba honetan, alde batetik, sorkuntza asmakizun batzuk, nortzuk sortu zituzten bestetik, denpora. Google Maps. New York. Padela. Eskozia. Biakatx. Golfa. Australia. Kontuz. Kometa. Eskozia. Artu leko hainitze, bueno, nortzuk baino non argi zegoen, zer eskatzen genuen hori da. Eta asmakizunak denak ere ezagunak, baina non asmatu ote dira, eta Euskal Herrian ere hasi gintezken, tartean Sanchezkia ere bazegoelako, Euskal Herrian sortua, Sánchez eta eski hitzetatik datorbide batez izena bera. Kometa Txinan sortu zen, padela Mexikon, Acapulcon zehazki, hip-hopa New Yorken, nola ez, golfa Eskozian, eta Google Maps Australian, eta galdu egin garagu, punturik ez daukagu bat ere. Izmene Irantzu, musikazaliak? Bai. Instrumentu bat jotzen? Gitarri. Ukelelea, gitarra. Ukelele gitarra. Solfa burtsuet jakinda? Bueno. Ez askorik notak bai, do, re, mi, fa, sol, nor du emaira? Zeu. Ondo. Ez dute oso argi izan. Bestak beste, alde baten guk ezagutzen ditugun notak, eredu anglosajoian aldatu egiten direlako beste letra batzuk dira. Ia, egoki, parekatzen ditugun, guazten denpora. Sol. C. C. La. G. Kontuz. Sol. G.
Bai. Bale. Re. E. Kontuz, eh? La. A. Bai. Mi. B. Zer da, hau gaur markagailuak ez dutela martxarik hartu nahi, eta eredu anglosaxoia eta aipatu ditugu, baina egia da zuek gitarra eta ukelelea afinatzerakoan ere, ez dakit afinatze dituztuen? Gitzitzen. Hori izango da, afinagailuan agertzen direlako letra hauek guztiak. Dorena, C letra da, mi letra adierazteko E, edo mi nota adierazteko E letra erabiltzen da, sol eta G, la eta A, si berekin lotu behartzen, eta re notaren ikurra letra da D. Beraz punturik bat ere zuek ere. No! Bueno, eneko aratz, oso jatorrak diez, eta hori dauz egiten zeuen zat. Izango da. Zuen lasai hartzeko. Elkarlana, ez da? Elkarlana da, bai, eurek hartzeko, lasai etortzeko, eneko aratz ongi etorri miluzera, ez da pasatzen ezer. Nordu maira, pari osatzeko, eneko hartu leku mesedez. Aratz, gure zeregina zein izango da, sumendiak izango ditugu alde baten, eta sumendi horiek non kokatuta dauden bestien. Espero sumendi zaliek izatie. Guazen, denpora. Teide, Tenerife. Vesubio, Napoli. Venga, oso ondo. Sakurajima, Japonia. Popocatépetl, Kongo. Niaragongo, Kongo. Hori bai. Kilauea, México. Popocatépetl, Hawaii. Kontuz? Hartu leku eneko mesedez. Akatzu ere egin dugu aratz. Bai. Hori da, garrantzitsua benda norbere akatzitatik ikastea, baina egia da hemen denbora aurrera doalata, ez dela erreza, eh? Hori bai, Goierriko sumendia, ondo piztu dugu momentuz. Vesubio, Napolin dagoelako, Kilauea, Hawain, Niaragongo izenekoa herrimata guzti Kongon kokatu hartzen, Teide, Tenerifen, Popocatépetl nahi baduzu. Popocatépetl, Mexikon behintzat, eta Sakurajima Japonian. Lau zuzen erantzun da, hasi dira puntuak borborka, 40 puntu! Bai. Munduko 10 volkan arriskutsuenak susartu dituen. Eta antxe irudiak. Bai, eta blana hotx mexikarrarekin eta esan da. Ze polita. Gure hilaba egon zan engantzatuta, volkanatara. Horrelakoak ikustera. Hombre, egun txarra izan da gero, polita. Sumendi batzuk ikusiko ditut, eta nire arazoak aztu esaterako oraindik ere, punturik ez dugula bat ere lortu, deneko eta initze. Hasi beharko dugu. Zoaz orduan, hartu lekua. Venga. Isil-isilik, ea ba, imintzion eta marrazkien bitartez ja, puntu batzuk lortzen ditugun. Biok prest, demora. Toki bat. Zinea. Bikain. Bai. Arropa garbitu. Garbitzailea, lixiba, jaboia, arropa, mantxa. Arropa garbitu. Arropa lehen. Ez dakit, eskuz, arropa garbitu, gol. Bez? Ez. Ea marrazki bat. Ea beste bat. Zer dago horrein hitze? Ondo? Oso ondo. Buzoia. Ez. Ez. Kutxa bat, hauteskundetako Ez. kutxa. Danborra. Ez, zer dari? Platera. Ez dakit. Ikusten da, Hor dago? Sanguitxa. Sanguitxera. Ez dakit, tostadora. Bai. Hori bai. Tostada bai. Ikusten zen, oso ondo. Zirgogailua. Sartu daia puntuak kiskaltzen ari ziren horretan, eskerrak atera ditugun. Ondo. Oso ondo, ikusten zen, oso ondo. Bale, 40 puntu. Pakatu harrikoa egin. Hori da, harrikoa gehiago arropatik tira dugulako eneko, baina
ontziak eta platerak eta garbitzera. Berak egin du garai bateko arropa nola garbitzen zen, harri gainean, eta harriko ontziekin lotuko genuke. Ondo. Tira, Izmene, Irantzu. Neu nuen. Zuzoaz, Irantzu oso ondo. Venga, ba. Egan hori Bizi, gaz, neu nuen. Erta. Bueno, hasi da imintzioka, eskuak herrian jarrita, ez da? Oso ondo. Bano, ani, arrantzaleen gizan. Bai. Ea ba puntu batzuk arrantzatzen ditugun. Ados, guatzen ba, denbora. Korrike. Karrerie. Ero. Lehiaketa, salto, esize, atletismo. Vale. Oso ondo. Vale. Atie, leizue. Persianie. Vale. Bikain. Aizkora. Ai, barkatu. Aizkora, busoie. Ez. Gutune, Hor dago, kartie, zeiue, gutune, kutsa. Ez. Vale. Ea, hau. Sarie. Ez. Vale, pertsona bat. Ardize. Ez. Bota Izmene. Futbol. Ez. Gol. Ez. Aizkorie. Atuleko Irantzu, mailu bat. Eta bero gailua bestien. Zer? Bero gailua bestien. Ez da seinale ona, marrazkia egiten ari zarenean, lehiakideari begira edo zure lagunari begira, ja nora begira ere ez dakizula ez da. Gertu ibili gara dena, Ondo, bi, berroi puntu. Gazte izanagatik ere betidanik lagun eneko taratz. Ea, ala usten diogun, imintzioak pasata gero ere. Nor da artista imintziotan? Artista edo. Aratz. Egin behar. Fenomeno, venga ba. Hartu lekua. Egin behar. Egia da. Behin mi luzera etorrita. Ba, imintzioka ere aritu barra dagoela. Baina egin behar izan da. Egin dezagun, ondo noski. Animo, Aratz. Denbora. Eskala da, igo, eskaiera, Bai. Bikain. Bestea. pase hau, Dotore. Zer da horieneko? modeloa, pasea. Bai, modeloa. Berroita sentimokoa, seinalea, berroita mar, Horatz beste zer. seinalea, ez dakit ba. Berroita mar sentimo, ez dakit bestea intzak. Ea hau. Intzak lehengoa. Bai, lehenkoa. Lehenkoa. Zia, berroita mar sentimo, peseta, euroa, izan lehiken. Atuleko aratzen zen. Txampona. Eneko, txampona. Txampona. Bai. Orokorrin bilete bat edo duen. Da Baita txampona ere markatu. dirua txampona Bai. zela ulertzeko. Kruasan bat ere bagen eguan hor, Aratz egia da forma biurri xamarra duela opilorrek. Hori bai, Gabiriko Fashion Weekerako. Haukazu hemen modelo bat, Bi berrogei hau pasue! Bazaratzu talentuek ikusten dituena. Hombre, segituan gainera. Segituan gainera. Ja, Ondo. honegatik bakarrik, Gabiriko Fashion Week antolatu egingo nuke. Aratzek parte har dezan. Etzak ideik eman. Itz eskutua, eneko initze, zegoen txanda, eta initze badue maira, eta ia, tipitxapa asmatzen ditugun, guazen denpora. Mandua, Astoa. Osondo. azterketa, Aprobatu. laburpena, Iruzkina. bestea, Apuntek. bestea, Paso. paso. Begian, Lentilla. malkoa, Negarra. gogortuta, Makarra. Osondo. Bikain. Maria Belen, Jostuna. Osondo.
Bukaeran, Meta. izena, Paso. txatxa morrokin, Ariketak. paso. Oso ondo Ainitz. Paso ondo. Segurakoa, eta amezketaren berri izateko balio duelako proba honek. Diseinatzailea nor dugu? Maria Belen. Bere ama da eta azkarrago asmatu du. Asmoan neuken gero ama esateko, bai. Eta izena du, Maria Belen esan dugu? Bere ama da Ostune. Ados, fenomeno. Diseinatzailea bada, aratzen Fashion Weekerako egin dezala Hori da. traje bat, Bai. eta elkarlana, aipatu dugu, eta 3 zuzen erantzun da, 60 puntu. Oso ondo aritu dira amezketarrak. Beste horrenbeste behar dugu, Bermio Mundaka, konexioan, nor due? Irazu berriro. Venga, inozu. Eta... Iasmatze ditugun? Ja. Bueno, ikusi dugu behintzat, zer egin behar dan. Denpora. Errepidien, Kotxiek. zenbakize, Seinaliek. Bale. zapatue, Durango. urrengue, Kontzertue. aztie, Paso. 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 Gaizorik, Termometrue. edan, Resakie. paso. Zuek, Kimikalarizek. fuetak, Bulanderak. paso. Paso. Kastilue, ai, señor Zanari. Akulekuen. Bueno, alde egin digute oso gertu egon diren batzu. Oso gertu, aldi berean, Ismenek oso agerian utzi ditu bere asmoak, Larun bata Durango, Gaixorik, Parranda, buelta berean gabiltza. Igandea zen, kontzertuetako bat, larun bata, astelena hortartean. Bueno, bat, seinalea bintza sartutza iguta, 20 puntu, ikote! Eneko aratz, hitz eskutua dator, ensaiatu duzue, ziozelan? Gutxi. Ja, ez askorik, nor du maira? Ni. Ara, txartu leku mesedez. Bortxe, banaka gakoekin, ienekok, asmatzen duen hor gordeta daukaguna, sorteon aratz, denpora. Bertsoa, Bertsolaria, antzekoa, antzerkia, pasos. Usoak, ehiztaria, ofizioa edo, txandoak, pasauzak, paso. Irabazi, galdu, lehenengoa, txapela, igo, podiuma, Bale, Kain. pelota, pelotaria, fuola, saskibaloia, jokatz. hartu lekua! Argi edatu den saiatu behar dela gu gehiago. Bai. Feiztaria eta eiza zen. Pentsa zemat gerturatu garen, azken hau baloia ere bai, eta aratz pantailarekin ere aserretu ez denean. Ordurako egia da. baloia. Podiumera oraindik akaso etzaretela gehuko, baina podiuma zuzen erantzun da. 20 puntu zuentzat. Ondo. Bale, markagailuak nola dauden momentuz ikusteko momentua iritsi da, eta hortxe, amezketan 100 puntu bildu dira, Bermio Mundakan 60 puntu, eta Seguragabirian beste 100 puntu ditugu. Betiko moduen tribaren berbek erabakiko dute. Eneko Ainitze, zeuekin hasi? Vale. Lehenengo tablaren momentua da, guazten badator lehenengoa, denpora. Bufanda Mundakan. Dontxa. Bufanda Mundakan. Gorrotoloa, Goaitatu hegoaldean. lanpustu, Ismene? Bufanda Mundakan. Gorrotoloa. Goaitatu hegoaldean. Zelatatu. Kamustu iparraldean. Lanpustu. Maitea Zuberoan. Karioa. Alegin handia. Dontxa. Bufanda Mundakan. gorrotoloa, Goaitatu hegoaldean. zelatatu, Kamustu iparraldean. lanpustu. Maitea Zuberoan. Ai, bai, barten. Karioa. Hortxe ineme, mugan, senperrena ere falta izagun, senperrenak egin duzu ezuek ere ala ere, eta azkenerako 3 zuzen erantzun da, irantzu 30 puntu!
Ondo, izena irantzu, iaia berdinketarako balio izan dute. Berba horiek, iausten diogun taulari. Guazen, izmene denpora. Panpina erronkarin. Pontxa. Bekaina arakilen. Txurruna. Panpina erronkarin. Pontxa. Bekaina arakilen. Bepelarra. Asma legeition. Me hartu. Neko? Panpina erronkarin. Pontxa, Bekaina arakilen. bepelarra, Asma legeition. zartana, Panpina erronkarin. Pontxa, Bekaina arakilen. bepelarra, Asma legeition. txurruna, Gaztainen danbolina goizuetan. zartana, Muturrekoa. espainekoa, Suntxitu. deboilatu, Engainatu. Ai! Oso ondorat. Hortxe, ia taula guzia suntxitzeko aginenean, denbora bukatu dela, baina aurretik 6 zuzen emanda, oso ondo bikote, 60 puntu. Oso ondo. Eneko erantzi eusten diogun, abantaila polita daukazue. Guazen eneko, denbora. Bultzatu, bastanen. pusatu, Nortasun handirik gabekoa antzuolan. txankamea, Bultzatu, bastanen. pusatu, Nortasun handirik gabekoa antzuolan. kaskala, Zarpaila arlotea bidanko zen. zarratrakoa, Eskaini eta ez eman. tati egin, Losintxa, iparraldean. titulika, Delikatua, mespresuz. txankamea, Igitu, mugitu. zotukatu, Aratz ona da, aratz oso ona da, tribuaren berbetan, modelo lanetan ere bai, zer ez dauka mutil honek, 100 puntu, segurakoa! Markagailuak, 100 puntu enekok eta initzek, 80 puntu, izmenek eta irantzuk, 260, enekok eta aratzek. Izmene eta irantzu, Bermeo eta Mundaka, aipatu dugu aurreko saioan ere, elkarrekin primeran konpontzen diren herria direla, zuek ere primeran konpondu zarete lehiakide modura, baina, Bai. iritsi da azkena. Zer gertatu da Izmene? Ez da esango euregune. Ez da izan, gaur zuen eguna. Igual parrandarako gogolarrei. Hori, bai, Bueno, argi geratu da. bisaio geugaz, neskak, apurtxu bat esan dugu, bai, dantzariak eta elkartasuna dantza taldekoek eta bar, izmene baina ibiltzen zara gaztelugatzen. Bai, ibil izan nahi lanien gaztelugatzen udentzie. Ira lanetan eta. Bai, gora eta bera. Zer errabe bai, Eskilaretan, ezta? Zer errabe bai. Irantzuea gitarra eta ukelele hartuta, biok batera, lehiakide izan zarete, talde bat osatuko bazen dute ere. Ja. Bai. Kerek asko neskak etortziarre. Mila esker, aur, aur. Iazki, Ezan. galdera bat, Esan. zurik gertatzen zaizu tarteka, iritzi bat eman nahi duzula edo norbaiti buruz zerbait esan, baina erabakitzen duzula, hori esan baino hobea dela miari koske egitea. Ai, bai. Ah, Ikasten da, baina bai. ez da erraza, Bai, bai, ikasi behar da, bai. Eta ez da erraza bereziki Twitterren. Ze jendeak, oso bizi botatzen ditu horrelakoak, baina tarteka jendeak Twitterren ere egiten ditu horrelakoak. Pixka bat hobeto pentsatu da zan, hau ez dut argitaratuko. Bueno, hori egiteari esaten zaio autozentzioura. Eta badaukagu definizioa ere. Twitterrek badu beta bertsio bat zeinetan txioa idazten duzun, barrenak uzten dituzun, baina txioa bidali aurretik ezabatzen duzun autozentzioura da hori. Autozentzura barik, autozentzioura Twitterren uste dut hone egingo ligukela denoi ere. Bale. Barra horrela dena suelto aritzen magara hori ere ez da ona, Inoizkotan egin dut hori, Bai, ez da? Bat ematik bitu, telebistari buruz ganera. Ala, neritzek ematen, bli, danik, nor zara zu. Ba ez, Da, gero, lasai gaitezen. Eta eskerrak eman txantxibiriri, berak proposatu duelako. Txantxibiri, autozentzioura. Bueno, gustatu zaigu ez autozentzio, bai, izjoko. Kasu honetan bai, hori da. Bai, zerotik hasiko gara. Bai. Eneko tenitza konforme dau, zerotik hasiko gara, bai, Bai. badakigu zetara da gata zen. Hombre, konforme ez daudena dira, eneko eta aratz. Ez dakit Hainbeste puntu konforme dau pilatuta. zen. Horren beste puntu irabazita gero aratz, zeron jartzie, ze. bueno, Bueno. baina aurreagoaz bintzeta, Hori Hori da, da vale. espiritua. hori de, Eta aurrera egite horretan, puntua pilatzen astera goaz. Definizioak, neko eta hainitze, biok prest? Bai. Ea ba, txandaka, zenbat osatzen ditugun. Denbora, indar handiko haize erauntxia. Tornadoa. Bai, tornado edo zikloia adierazteko beste hitz bat. Badakizu hainitze. Hor dago hainitze. Tifoia.
Aitu esan da, tifoia, oso ondo. Tifoi batek herri bat astintzean sortu dezakena. Hondamendia. Zuzen, hondamendia, erabateko porrota. Alegia, Desastrea. desastrea. Konfiantza gutxi duen edo ezkorra den pertsona, Desfidatia. Ez. ezkorra, ez da baikorra ezkorra da. Bera da, Ez dakit. bai motel. Pesimista. Pesimista. Eta pesimistaren kontrakoa dena, Baikorra. hori bai. Proposamen honori baiezko ematen dion pertsona. Bai. Oi, saiatu. Oi. Poi, prestua. Pertsona prestua. Jota, nahi gabe eman diet bat. Hori pentsatzen egon nahi. Esan aurretik isildu bazara, ondo baina hori jakin dute. Autozentzio, ura. Hori jakin dute. 5,50 puntu, osando. Bai, konturatu zara. Bai, konturatu Zinei naiz. barretxuka. Bai, ez da. A ber, Eneko taratz. onda utzi diozu. Bai, hortan bai, hortan, doktore. Bilai, zu desekilibratzen, baina... Ez dira konturatu ere egin, sekulakoa, zer den, profesionala izatea. Zuekin ere beste egingo dut. Lagundu ez dakit, Bai, bildurripe. Beldurripe. Guazen, eneko aratz, demora. Zurezkoa eta mi bikoitzekoa den herri musika tresna. Dultzaina. Oso ondo, zuberoan jotzen den eta dultzainaren antzekoa den tresna. Ez da dultzaina. Saiatu zerbait egin aratz? Bota. Baita. Segi. Txambela. Txambelak horrelako 8 ditu. Ahoa. Jotzeko, Basoa. dultzainak ere izaten dituta. Zuloa zen. Horri bat zulatzean, zulotik sartzen den metalezko uztaia. Metalezko uztaia, oro har. Enkuadr... Bota. Yes. Eraztuna. Joder. Eraztuna zen, eta eraztuna duen planeta. Turno. Ale, Saturno, hori sartu da. bueno, zeo zer. Ondo mutileko, puntu, bale? Hau izan da, bigarren fasera ongi etorria. Bai, apurtxuet leku hartzeko. Ongi etorri bigarren fasera, horrela ematen du, ez dakit. Ba, zientzia fikziozko. Bai, ez da, pelikula zeo bat, zer. edo. Bai. Eroglifikoak? Eneko hainitze? Venga. Prest? Bai. Bai. Danak erantzuteko, dasmatu? A ber, saiatuko bea. Baste, denpora lehenengoa. Nola joan zara irlaraino? Igerian. Oso ondo. Esto nahi. Eneko hainitzeri begira, geri jadi huelta eneko. Bai. Geri, Spice Girlsetatik, geri, geneukan horre nahi genuena, eta han, igerian, oso ondo. Spice Girls zaleago antza initze, eneko baino. Bai. Eneko Backstreet Boys. Oiko. Nor zinen? Ez egizkat izenak. Bueno, hainitze, zu Spice... Melbe, izaten. Melbi zinen. Ai, ze ona. Vale, bigarren eroglifikoa, denpora. Orkoiek ez aldira oso... Bai? Lotxatiak. Lotxa bat erantzuna Lotxak. Tatxatuak. Lotiak. Lotxa bat erantzunaren zati. Lotxa bakoak. Lotxagabeak. Bai, bale. Bale, eta bakoak, bueno, ba hona izango litzateke bai, txa faltaztelako. Ja. Orduen, lo eta txagabeak. Vale. Oso ondo. Bale. Zoragarri. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Azken segunduan egin du, RZ. R bat erantzunaren zati. Infusioa. Tea. Zein? Errezoa. Ez, zein da? Zein fusio? Erretila. Ez? RTA, ez, erretratua. Izen berezia du Argentinarrek eta hartzen dute asko. Matea. Tia, hor bai. Bai, Messi beti dabil mate bategaz. Eta- R matea. Bai. Probatu duzu? Ez? Probatu zu? Te gustatzen, Garratza? Oso. Gusto hartu beharko zaio. Ze jende asko ikusten da aldi berean, baina probatu dudanetan... Zuek probatu, sekula ez? Ez. Materik ez duzu probatu, baina eroglifikoak bai, eta bi zuzen erantzun da, zuentzat 60 puntu! Enekora, 100 puntu.
puntuak biltzen ditugu, eroglifikoak daude horretarako. Etxetik eta Eneko, aritu zarete? Ez da bat ere. Bat ere. Behi da bai, baina. Behi da bai. Aratz, pixkat. ibili Behi da zara? baina asmau. Bueno, behira bai. Bai, hauxe. Asmau. Bueno, begira ere ikasten da, Bai, baina. Ia orain danon artien, lortzen dugun osatzi. Venga, lehenengo eroglifikoa, denpora. Oso jatorra izan da gurekin, Jendea. ez. Zer egiten hori? Agurea. Bale, agur, bale? Aurea. Agurea. Agure, baina Aurea. Agure. Agure. nolakoa da, Agure hori. Bale, agure Agure hori. hori. Bale. Agur, hori bat, aten dute? Agure hori. Ondo? Ondo. Bale. Beraz, begira egotea zer den, Bai, baina bai, behi da. Bale, lehenengo asmatu dugu, oia bigarrena. Badator bigarren eroglifikoa, denpora. Non bizi da zure lehen guzua? Norvegian. Bale. Bueno. Nor, egian. Begira egoten baita, baina begiarekin. Ba. Ba, momentuz bitik bi. Ia hirugarrena. Denpora. Ez dut ulertu. Pikatu, pisu, Pikatu bada, erantzuna Pisu. esati? pisu, Zu ez? supika. Pikatu bada. Pikatu. Zer gehiago? Esplikatu. Ez dut ulertu. Esplikazioa. Ez. Pikatu bai. Ez dut ulertu. Katu. Errepi, Katu. Joder. zu ez. Erretzen zegoen pi hori. Errepikatu. Errepikatu. Pikatu hortxe, begira, orain pikatu bere egin dira. Pixka bat, baina aurretik bi zuzen erantzun da. 60 puntu, motilak. Oso ondo. Bravo. Zaldi bihurriak. Saldi bihurriak. Eta temperaturak gora egiten du platoan, ondo dakigunez. Ea indarrak ondo batzen ditugun, eta lau esaldiak. Osatu ados, Eneko Ainitze, guazen ba. Demora. Landatzen. Ez? Nekazari. Geroz. Geroz Geroz eta eta nekazari. nekazari. Gehiago. Gehiago. Landatzen dute. Landatzen dute. Vale. Horrela, bai? Oso ondo. Genial. Horrela lauak. A ver. Elizatek etxarra, Ea bigarrena, bokalak datoz. Demora. Mexikarrek, Mexikarrek, R. ez da, urre, Urre. berdea deitzen diote. Deitzen diote. Adin, Diote, edin, ez deta gero bi bokal. dena, Ez da den. Duen. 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 beli, Ez da be. abel, Baleagatik. Ba. Balioagatik. Balioagatik. Bai, ez da? Bai. Bai, ez da. Ainitzek bai ez dio. Venga, John No, Gong. Bai. Sartua, sartua. Bai. Kontuz. Bai. John Gongek dino, Bai. Ainitze baino bai, Eneko sartu da. Hori da. Ondo. Ainitzek John esan- Gong gau da, Eneko, hau da. John hori Gong da, gau ez? da, hau da. Bai. Ainitzek esan du, amezketako Mel Bik asmatu badu. Barreura, eta ontzat emango du. Bi zuzen, ea hirugarrena, denbora. Fruta. Ez? askok, Askok, barazkia dela barazkia uste dute. dela uste dute. Fruta Ez, barkatu, bada- askok fruta- barazkia dela uste. Uste dute, Ez? uste badute ere, Badute ere. fruta da. Fruta da. Vale. Fru. Ze polita hau, Bai. Euri, tokatu gainera. Naita, Fru. Gustagun? Laugarrena, denbora. Antzina, Antzina, bera, Bere. bere hazi, hazia, azia. Aurreti bokal bat? edi, Ez da, udaz, Ez da u? adiz, Ez da? o, Ez da o? i. I. Idazteko, Idazteko? tente, Tinta gisa erabiltzen zen. Gisa erabiltzen Bueno. zen. Bai, eta ez da sartu. Bai, John Gong esan du listo, ja. Bai. Baina ia sartu zaigu, oso ondo. 380 puntu eta arrastoek diote. Geroz eta nekazari gehiagok landatzen dute, mexikarrek urre berdea deitzen diote duen balioagatik, askok barazkia dela uste badut ere, fruta da, zer da? aguakatea. Aguakatea ikus dezagun. Bale! Komodina, agertu da, ondo. Aguakate barrutik, etorri da komodina. Ia tatuajeak, Eneko, aguakate baten zat badauleku hor? Bai, Tatuatuko, ez da, aguakate baten. Igual, Ondo, erto. Ibilbidea markatu duelako noski. Fruta! Horrek, eta hori ere ondo ikasi dugu. Ba, puntu mordo eta komodina, ederto. Ja. Eneko, esan dugu, baserrian bizi, baratzean eta aritzen zara? Bueno, noizen behin. Zeuze, pixkat.
Begira, igual, aratz eroglifikoa bezala. Ba. Abakateak eta landatzen dituzue? Ez, nire akiala bintzat ez. Akaso bai? Igual, bai. Jakin egin behar. Bueno, orain jakin beharrekoa esaldien atzean zer dagoen. Ados, batzuk antolatu, besteak bokalez osatu. Biok prest? Bai. Guazen bat, denbora. Galdetzea, Ez? ez, batzuentzat, Batzuentzat. galdetzea, Ez, batzuentzat. zuzenean, Ez, batzuentzat. norberarena, Ez, batzuentzat. Errespetu. Errespetu. falta, Falta. da, norberarena, zuzenean galdetzea. Zuzenean galdetzea. Vale. Ondo. Ikain, eneko? Bai, ez da. Elkarlana. Ondo. Guazen bat, bigarrena. Denbora. Kopuru. Kopuru. Berdintxuan. Berdintasuna. Adierazten duen hitza ere bada. Hitza ere bada. Zer da? Zuen, ikain. Ondo. Ederto. Gozatzen ari gara, Gaur behintzat, bai? Ea las egiten dugun. Badator hirugarrena. Denbora. Zuaitzarena, Banan. Ez? eraztunak, zenbatu, Ez, eraztunak. Banan. Banan. Ezagutzeko. Ez, erazunak banan. zenbatu Zenbatu behar dira, zuaitzarena Zuaitzarena ezagutzeko. ezagutzeko. Ikain. Irutik iru. Ea, belarri zerbait esan Bai, dio. aurpegi aldatu zaizu. Orain arte gonda. Ai. Doran ja. Baina ez nago oso seguro baina. Ondo. Nola egon da orain arte? Orain arte benetan. Zu berbetan da, gu berbetan. Ondo da, bera blan. Ahí va. Orain ondo aurpegia baldatuta. A ver, hala. Ia lortzen dugun asmatzi, venga. Laugarrena, badator. Denbora. Hirugarrenean, Hirugarrenean. bazi, Ez da zi? Bazaude. bazaude, esperantza handia, Esperantza handia. esperantza handiko, Espe? esperantzarik, Ez da esperantza? Esperantza handiko pertsona izango zara. Ez da esperantza. esperientzia handiko. Da sei. Esperantza. Talako batenik. Bai, zuzen, imaginatu. Ez, esperantza Esperantza neukean da. kondenatuta. Esperientzia, bale, oso ondo, 3, Eneko taratz. Eta arrastoak diote, batzuentzat errespetu falta da, norbererena zuzenean galdetzea, kopuru berdintasuna adierazten duen hitza ere bada, eraztunak banan zenbatu behar dira, zuaitzaren ezagutzeko. Zer da? Urteak, Urteak ikus dezagun. Oh. Adina da. adina, eta urtea, Hoi bik leku igualea juten dira. Komodin barik, geratuko gara. Bai. Jongon izango ganintzen, nizuralde jarreko nintzen. Baina, ez dela berdina egia da. Eta arrastoetako batek zion, konparaketarako ere erabiltzen dela. Eta adina, berak adina urte ditu, eta bar. Urteak, Bai, zen balekoa, horregatik. bai. Tira, dena den, ondo aritu gara. Sokatira polita dator, Enekok eta Initzek 200 puntu eta komodina, Enekok eta Aritzek 170 puntu. Osondo! Beutxi, Jan Andreok, Sokatira dator. Bale, Eneko aratz, zeuekin hasiko gara. Atzetik zeuek momentuz. Bueno, garrantzitsua hemen denbora askorik ez galtzea erantzunetan. Bai? Hasiko prest? Estrategia errepasatzen ari dira. Ea ba, balekoa den. Hasiko gara? Bai. Bai. Guazten denbora. Zein da munduko errekorrak biltzen dituen libururik ezagunena? Rekor, World Guinness o... Guinness, bai. Esa. Eneko initzen? Bai. Guazten, denbora. Zein da munduko ozeanorik beroena? Ozeano beltza. Indikoa, Hego Amerikako zein hirirekin senidetu da Durango? Paso. Montevideo, zenbat gurpil ditu skate batek? Lau. Oso ondo. Eneko aratz? Bagoaz, denbora. Zein Gipuzkoako herritako zezen plazan jokatzen da Euskal Pentatlo izaria? Azpeiti. Oso ondo. Zaleak zarete? Bai. Jun izan dira, bai. Gero Bertala? igual, uste igual ez da Azte erra, bertatik. Bai. Tira, eta ikuskizuna ikusteko soilik ez, erantzuna ondo emateko ere balio izan dizue. Eneko Ainitze, aurretik, eta komodinaren jabe zaretela, gogoan izan. Guazen, denbora. Zein koloretakoa da Kalimero txita? Beltza. Oso ondo. Eneko aratz, zuekin goaz, denbora. Bizkaiko zein jatetxe da munduko 3. onena? Atxa, Etxeberri, nolakoak dira lehenengo hortzak? esnezkoak. Oso ondo. Hortzik bat ere erori gabe, oso ondo, Ukera gehiagik galdu gabe. Bizkor erantzutea komeni delako hemen, 80 segundo aurretik eta markagailuak tira.
ez daude hain urrun ere. Guazen, denpora, zein da euskara gehien aditzen den Uemako Gipuzkoako herria? Bergara. Errezil, zenbat erre ditu zurrumurruz hitzak? Lau. Oso ondo. Eneko aratz, zeuekin guaz, denpora. Ze euskal musikariri buruzko komikia ondo du Joseba Larratxe Josebizkik? Paso. Mikel Aboa, zein animalia usatzeko erabiltzen dira belatzak? Belak. Kaioa, nola esaten zaie bere buruarekin eta batarekin zatitu daitezkeen zenbakiei? Zatitzaileak. Lehenak, ze elementu kimiko adierazten du ze ikurrak? Kobrea. Karbonoa, zenbat milioitik aurrera jotzen da pertsona bat izugarria beratxa edo multimilionarioa? 1000. 100. Zenbat kolore ditu Italiako banderak? 3. Bale. Eta guk ere, kolore guztiak ikusi ditugu, tarte honetan. 96 puntuk bestalderako bide hartu dutelako. Eneko hainitze, eta komodina horrendi badukazue, 39 segundo, sokatira burutzeko. Guazen denpora, ze kolore da gurtzadarraren goiko partean? Berdea. Gorria, zein da gorrek komunikatzeko erabiltzen duten hizkuntza? Braille. Brailea. Zein hizkuntza, zer jartzen zuen hasiera batean Hollywood seinalean? H. Hollywoodland, lasterketa batean bigarren doan aurreratuta, zenbat garren helmugaratuko zara? Komodina. Bigarren. Ez da, jure. Komodina, besterik etzeguan buruan. 54 puntu joan dira. Baina komodinak eta ez dauka alperrik urrezko edo urre kolorea. Denbora geratu, soka norabide zaldatu da, Eneko Aratz. Biziri gaude, Bai. Eutsi horri beraz. Guazen, denpora, zein da irudi ezberdinak elkarren artean itxastean datzan teknika artistikoa? Paso. Kolaxa, zein ubide artifizialek banatzen ditu Asia eta Afrika? Paso. Suez, nolako buztana du gezurrak? Motza. Bai. Eta motza da, falta zaigun denbora tartea ere. Neko ta initze, ez dakit oraindik Bai, ez. lasai ote dauden, Oraindik ez. batek daki. Animo. Denpora, Hego Amerikako zein herrialdetan hil zuten Che Guevara? Kuba. Bolivian hil zuten. Zein katu espeziera? Eta azkena ere ez zaigula sartu, baina egia denbora tarte oso mugatua zela, markagailua iraultzerainokoa ere ez, beraz, sokatira bukatuta. Enekok eta Initzek 257 puntu. Enekok eta Aratzek 113. Ondo! Moduz, giltzeko sarrera. Ondo. Gaur iritsi, plaza barruraino sartu, sokatiran aritu. Fintzea falta. Hoxe. Baina hurrengorako hemen zarate berriz. Oidek. Ados, bikote? Bikote. Sokatiran, garaile, beste behin, gaur lasaitasun gehiagorekin gainera, Eneko eta Initze. Ezkara inestu ere iritsi finalera. Baina zakua bildu behar dugula, hori da zuen desioa, oraintxe aipatzen zuten ilaski, baina gero etxera joan beharko dugu, ez da hori egia. Goi irabazita ere jarraituko dugu zelako. Ego, pentsatu eto hori. Iritzizarete finalera, Ai, baina ze politxe, Enekok aukera nahiago du gurekin geratu. Ai, txalo bero. Gurekin geratu hemen, dirua irabazte baina berto. Bueno, jarrai ezagun hortan, ari zarete diroa irabazten noski, 257 punturekin sailkatu zaretelako gaur, hoiek aurrez irabazitakoik gehituta, badira ja, 635 Ondo. irabazi ditugunak, eta Roma, baina argi, zakuan gaur jokoan baititugu, 14.319 euro. Zagitxia horako, Urduritzen azten nahi neu. 14.000 entzun da, Benekok eta Initzek zer esanik ez ezta. Diru hori entzun eta jazten zaigu burua ia lortzen dugun. Ia zeo zer egiteko kapazak garen. Geografia kontuetan, zen moduz? Bueno. Mapatak eta kokatzen kontuak? Gustatu bai. Gustatu bai? Gustatu bai. Bale, leko nien gauz. Baina, a ber. Ia zer hortatzen den, zakoaren bilagoaz? Eremuak. 2 mugakide, 3 mugakide, 4 mugakide. Vale. Herrialden arteko mugekin egingo dugu jolas. Vale. Jarraian aipatuko dizkizuedan herrialdeak zenbat mugakide dituzten asmatu beharko duzue. Vale. 2, 3 edota 4 herrialderekin Vale. egiten duten muga. Oso ondo. Hasteko prest. Bai. Lehenengoa.
Amerikako Estatu Batuak. Vale. Kanada. Bai. Goran. Bien. Vale. Da gero beran. Zer dauzke beran? Bi bada, ez? Bi bai. Nik, Bi edo hiru jarriko zenuke. bai, ez dakitena bekoa. Karo, nik irudikatzek Mexiko. mapan, Mexiko bikoitzen, ez? ja, Brasiloek ez. Ez berago, Bi ni jarriko jarriko nituzke. nituzke bai. Bi mugakide. Bi mugakide Amerikako Estatu Batuentzat. Hurrengoa. Libano. Libano. Bakik nun daun, baina inguruko bestakit. Osea, bakik nun daun gutxi bera. Libano, hoi uste kostalden daula. Kostalden hor, Somalia da hor. Gerran da hortan, gutzen, bai. bai, zona hortan, no? Nik ez dakit. Afganistan, no? Hiru, bi hiru. Ez dakik hau, baina, bueno, hiru jarriko dugu. Venga, Hiru. gutxi dakut. Italia. Italia, honek dauke. Frantzikin bauke, Bai, Suitzare ikoitzeu, goratu, bai. Eta baina Suitza txiki da. Ego beste bat ezan ikoitzen. nik bi hoik jarriko Bi? nituzke. Vale, bi jarriko dugu. Bai? Bai, ez? Oin, da Bai, zidoko bai, pitetze, bai? Bi. Bi. Bi mugakide jarri dizkiegu Italiari. Hurrengoa. Andorra. Andorrak, bi. Espaini eta Frantzi. Bai, hau bi. Bi Andorrak. Hurrengoa. Norvegia. Norvegiak honek, ez dakitena da. Erdin daun, ez? Hoi die goiko Ja, erdikoa izango Finlandia, balitz bi. Norvegia eta Suezia. Bai, Nik uste Bi bi, jarri. erdikoa dela esango nuke bai, nik, orduan bi aldetakok, ez? Bi. Hoi da, bai, bi. Hiru ez ez. Goraka igual. Rusia. Ez, bi, ez da? Bi. Bi mugakide jarri dizkiegu. Belgika honek. Belgika. Bai, arrozen izan gara. Ba, Holanda, Alemania, Frantziare esango nukenik, eta Dinamarka, ez dakite. Hau lau jarriko nuke igual, eh? Venga, lau. Lau. Lau jarriko dizkiegu. Azkena, Panama. Panama, hau. Sudamerika, Bai. Kolombia, Panama, Bolivia, Panama. Hainez visualizatzen mapan nola dan. Hiru utziko dugu, hiru. Venga, ba, hiru. Hiru Bai. jarriko dizkiegu Panamari. Emuz. Ez dakit, batzuk, bueno, hortxe visualizatu jau, baina esan dizutena Libano eta ez dakit. Egia esan jolas asko egiten dugu geu zeuei begiratzen eta geuk ariketa egiten dugu. Zer antzungo genuken, ez da? Bai, suposatzen dut etxekoek be egiten dutela, noski. Politxe izan gai, Baina, a ber, esmate hori politxegoa. Amerikako Estatu Batuak esate baterako, dortxe ibili gara goitik betik. Bai. Zergaitik bi mugakideeneko? Eta ni mapan visualizatzen egon Kanada, osea, Ameriketako handie, ego goien Kanada, eta beran, ez dakit zenbat egiko itzegoen, baina, bat. Osea, Batek. Bai. Zein izan lehike, bekue? Nik Mexiko esan dut. Mexiko. Bi mugakide ditu Amerikako Estatu Batuakek? Bai. Bai. Eta hauek dira, Bai. Kanada eta Mexiko. Gora entzuna, han murru bat eraikitzeak ere polemika ekarri zuelako, noski. Txortxi. Andorra. Zer esan dugu? Mugakideak Andorra. zeintzuk? Espainia eta Frantzi. Hortxe tarten dago. Ustet. Besterik ez. Ez dut uste. Andorrak bi mugakide ditu? Oso ondo? Bai, Espainia eta Frantzia, edo Frantzia eta Espainia, ze ordenetan irakurri nahi den. Oia. Baina zuzen. Lau mugakide jarri diogu Belgikari bakarrik, esate baterako. Zeintzuk? Holanda, Frantzi, Alemani
Eta Dinamarka? Ez, Dinamarka ez. Ez dakit. Eta lau mugakide? Igual ez, Bai, Bai. Luxemburgo. Luxemburgo. Oso ondo. Aurten izan ez gaina eta. Ara? Lau arnasmatuta trukakia eta beste aukera bat aldaketak egiteko, edo ez. Bai. Bueno, Italiara goaz, hor salantzetan ibili zarete be, bai. Bai. Zeinekin bai esate baterako, mugaki Italia. Frantzia. Mugak, Frantzia eta Suitza. Ez genekin, bestek ikuitzezu, no, ez. Gero islare kontu naktu behar da baita ere, baina, bueno, isla bakarrik dago, así que... Italiak. Ustez bi. Bi mugakide ditu. Austria eta Eslovakiaren mugakideak ziren, eta hortxe Norvegia hirurekin, eta Panama eta Libano bi. Eneko eta initze muga, oraindik ere zakura heltzea kostatzen ari zaigula, baina gaur ere sekulako saioa eginda. 635 euro pilatuta, eta begiratu alde ona. Gurekin jarraitzeko aukera badaukazuela.